Bueno, principalki dira bertako produktuk, barazkik, ogia ite dutenak ebaita, eztia, eta gero hortaz gain, eskulanak ebaita. Bertako jendeak edo ingurukoak, baien tresnekin edo indako produktu ezberdinak. Motxilak, kuadroak, denetik pixkat bitxiak. Guretzako neko garrantzitsua da, urten behin, olako ekitaldi bat antolatzea, herriko elkartzeko alde batetik eta baien produktua pixkat kanpoko jendeak ezagutzea emateko. Gehien bat hortarako da garrantzitsua guretzako kanpoko jendeak eta herria ezagutzen du, paseo bat enten nahi dianak, gehatzen dira, bai animalik ikusten, bai bertako produktu hauek, eta eguraldiak aurten pixkat, traketxe izan da eta ez digu asko laguntzen, baina, zengo jo, ez daukagu horren kontratzeik eta gaudenak ondo pasatzen saiatuko gea. Ni eskulanetan hasia naiz eta urte batzuk daramat eta eskatu ziguten erakusketan azaltzea eta gauza batek bestea eraman du eta gauzak handira jundira eta hemen ikusten dituzu egin dituten eskulanak denetikan pixka bat. Nik piezak erosten ditut eta montatu egiten dut. Da pixka bat improvisatzea, imaginazioa erabiltzea, porque material batekin gauza asko egin dezakezu. Pitxiak, gero egiten dut oialekin karterak, buruko zapiak eta pixka bat da eskualana edo eskuak lantzea batez ere. Baserriko produktuak, hasi babarrunatik, intxaurrak, etxean indako ogia, tomatea, sagarrak, sagardoa, gazta, pixka denetik. Oguentxe bertan gehiena saltzen egiena, babarruna eta bertako gazta. Egoendik bertako produktua dan edo ez jende asko galdetzen dut, jende asko tortzen da bilegi esan. Guk basoko txerrie azitze dugu baserrin eta ekarri ditut pixkat txerrin saltxitxak, hamburguesak, txistorra, txoitxoa eta solomilloa, hirugiarra baitare. Egi esan, gu hasi berri geha, abendun hasi ginen proiektu honekin eta hau gure hirugarren azoka da, baina pixkat ezagutu garazteko ere gu bezeroi oso ondo daude azoka mota hauek.